Así que grabatzen gaude osongi. Pues primero, ostras, dauka zelo bat hemen. Jarriko dut. Dekorazioa. Bai, hori da. Vale, pues hasiko gara. Orduan, klaketa ingo dugu bideok batera. Venga, 3, 2, 1, hasi gara. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Pues ongi etorriak gure 19. podcast honetara, gaur Iratxe Agilerarekin, edo mundu guztiak ezagutzen duen bezala, Kai Nakai, ezta? Bai, kaixo, zer moduz? Oie, ze gustora hemen hainbeste jenderekin. Hombre, etorri zaizkigu zigarren mailakoak ere ikustera. Bai. Primeran. Nada, a ber. Kai Nakai, nondik datori zen hori konta iguzu? Kai Nakai, ba begira, proiektuarekin hasi ginenean, nahi genuen artista izen bat izan, ez? Eta bilatu nahi genuen izen bat, ja errepikatuta ez egoena eta bakarra zena. Eta, bueno, zoratu ginen izena bilatzen. Prozesu bat izan zen. Izan ziren, igual 3-4 hilabete, bilatzen izenak nahi nuen izatea bai euskal nortasuna, eta pizkat proiektuaren nortasuna be bai, eta Kai da izen euskalduna, eta Nakai dator Indonesiako hitz batetik dela bihurria, esan nahi duena. Eta, bueno, hortik kombinazioa, baina egon ginen hor, traduktor, Google, bilatzen hitzak, errimak, no seke, bueno. Bueno, asmatu zenuten, zeren funtzionatzen dut, eta mundu guztiak Nakai bezala ezagutzen zaitu. Hasieran arraro egiten zitzaidan entzutea, baina gero ja hainbeste errepikatuta da oso sonoro, en plan, Kai Nakai, Kai, eta, gustatzen zaigu. Baina, abestian hasieran jartzeko, Kai Nakai. Kai Nakai. Oso ongi. Eta gaur nore etorri da, Iratxe Agilera edo Kai Nakai? Bueno, nahi uste dut gero eta fusionatuagoak daudela, Kai Nakai eta Iratxe. Hasi nintzenean, zen como, bueno, Kai Nakai ezberdintzeko pertsona eta pertsonaia eta, baina esken finean, esken naiz ni, así que... Baude pertsonaiak ez, hasi direla maskarekin eta nola da, zetalde, Arctic Monkeys da, daukatena dela maskarekin ibiltzen direnak, ez dakit Arctic Monkeys den. Bai, bueno, eta hemen Euskal Herrian Merina Gris, bai. Merina Gris, hori da. Baita. Orduan, ibiltzen dira erabat ez talita, gero bizitza... Bai, hori uste dut egiten dutela pizkat despertsonifikatzeko eta bakarrik proiektuan oinarritzeko eta ez izateko como beste gauzarik, baina, bueno, nire kasuan, bai, ni konturatzen naiz azkenean, nagoenean batez ere pertsonekin eta ni naiz, Iratxe naiz, eta hori, gero bai, oholtza gainean eta musika egiten dudanean eta bideoklipak egiten ditudanean, Kai Nakai naiz, eta igual hartzen dut, igual ahalduntzen naiz, eta bai, egin alditut gauza gehiago, baina, bueno, nik uste dut nahiko hurbilan naizela eta fusio bat dagoela. Eta berez, zuk musika ikasketak dituzu? Bai, txikitan egin nituen eskolan, berez nire eskolan orain jaz dago, baina bazegoen musika eskola eta egin nuen lenguaje musikal, ezakin dela zaten de euskaraz. Gero abez batzan egon nintzen bebai eta gitarra klaseak eman nituen. Eta hori, txikitatik 6 urtetatik, 18 arte, eta gero bai sartu nintzen egitera bebai nasketa kurtso bat, jakiteko nola erabili grabatzeko etxean. Ze programarekin grabatzen duzu? Hasi nintzen Cubaserekin. Eta gero pasean nintzen Logicera. Eta gero niri asko gustatzen zait arrasteatzea, nire kontuz. Edo zein gauza. Bai, adibidez ere bideo edizioa eta asko gustatzen zait. Zuk egite dituzu bideoklipen edizioak? Ez, Julnenek egiten ditu, baina batzutan nik sartzen naiz, editatzera pizkat laguntzera eta... Tomak aukeratzera eta... Bai, batez ere badaude bideo batzuk, igual nire aurpegiak eta agertzen dira eta... Agertzen zara hori... Bai, eta gustatzen zait aukeratzea, eta oie, badaukadan ez konfiantza usten dit, así que superondo. Ze suerte hori, ekipo bat izatea oso garrantzitsua da ere. Oso garrantzitsua da, bai, eta nik uste dut sortea daukadala nire ekipoa. Zenbat osatzen duzu Kai Nakairen ekipoa? Nik badaukat, zatituta 3 partetan, ez? Ikusentzunezkoak, musika eta zuzenekoak. Pizkate antolatzeko. Eta adibidez musika, gaude, nik egiten dut musika Kolonbian, distantzian. Eta bertan dago Manuba eta Noa, egiten dutela bai produkzioa, bai komposizioa, eta gero... Baseak eta melodiak.
Bai, hori da, eta gero egiten dugu hemen Eli Zalduarekin dela Gasteizkoa bertsolari bat, eta laguntzen dit bai letrak egiten. Eta bueno, guztion artean, lau gara musika egiteko. Gero ikusentzunezkoetan, gaude Julen Gasteizkoa, Tamara, eta haiek dira, hori ikusentzunezka grabazioa, edizioa eta arte zuzendaritza, makillajea, grafismoak eta nik. Así que bueno, el team ikusentzun, nahi, atope. Eta gero zuzenekoetan, Anepe dela koreografoa, dantzariak Leire, Maialen, Mila eta Nepe, eta Alfredo argietan. Así que, bueno, badago jende gehiago, baina uste dut hauek direla pizkat. Bai, zure hurbileko ekipoa, ez? Bai, ze gero igual proiektu batzuetan badauzkagu beste behar batzuk, eta hartzen ditugu beste pertsona batzuk, beste gauza batzuk egiteko. Beharrezkoa den bezala. Baina, ja ikusten duzu, badela ekipo hori bat, eta... Ja, badoa poliki-poliki. Eta horrek, ikusten duanagatik aipatu duzu justo kamaratik kanpo, profesionalizatu zara nola baita esateko, ez? Bizitzara musikaz, esan dira nezake? Bai, oraintxe bertan bai. Oraintxe zaiatzen ari naiz. Egin dut apostu. Eta zu berez musika irakaslea zara? Bai, ni musika irakaslea naiz. Eta pasaren urtean, adibidez egon nintzen Gopegin, dela Araban dagoen herritxo bat. Eta oso gustora, niri gustatzen zait irakaskuntza, bai. Baina, bueno, oraintxe bertan, album atera nuenez, gauza bieko atera oso zaila zen. Ez da uztargarria. Ez que ordu asko dira, bueno, badakizu irakaskuntza nolakoa den, eta nik uste dut... Hola da, bai. Nik pentsatzen nuen, azken finean, energia gauza batera bideratu behar dela, ze bestela zaude erdira, edo gauza batean edo bestean, baina ez nahi nuen energia... Gazteleraz esaten del, que mucho barka poco aprieta, ez? Claro, hori da, orduan, nire energia guztia aurten doa musikara, eta aurren gurtan, nor daki, ez daki. Bueno, pues gaur ditugu hemen gonbidatu batzuk, seigarren mailako ikasleak, bai, eta badituzte galdera batzuk zuretzat, baina badute ere ongietorri bertso bat egiteko. Bai, orduan, jasi eman diogola hasiera podcastari, egingo dugu ongietorri bertso bat, ados? Eta botako dizute. Ea, zer kontatzen digoten. Ongi etorri jaso da zuzada jatorra, naizen lagunduta bihurtu ostadarra. Kainakai trebea zudantzatzen ta besten, euskadaz hitz egiten naizea saiatzen. Oso ongi. Bueno, sarrera eman diogu seigarren mailakoei eta joango gara bere haien galderekin, poliki-poliki, bai. Beraz, aurrera, nahi duzuenean. Kaixo Iratxe eta gu Markel eta Iker gara eta orain Ikerrek egon dizu galdera. Vale. Badakigu musika irakaslea zarela. Zer nahiagoko zenuke etorkizunean, musika irakaslea izatea edo abeslari jarraitzea? Ai, ezakit. Gauza biak asko gustatzen zaizkit. Baina, ez dakit, nik beti esaten dut, nik momentuan bizi naizela eta etorkizunan gertatzen dela, normalen ez diot asko erreparatzen. Ze uste dut gauza biak dauzkatela gauza onak eta gauza txarrak. Orduan, bueno, gauza txarrak ez hainbeste, baina, ez dakit. Ez dakit. Zaila da batzutan, jartzea arrautzaleku batean, gustatzen ezkizunean, frente asko dituzunen irekita, ez? Nik esaten duena, niri musika asko gustatzen zait, orduan, gustatuko litzaidake musikaz bizitzea, eta gauza biak dira musikarekin erlazionatzen. Bia dira musikaz bizitzea, nola baita, ez? Hori da, bai, gauza bat da artista moduan, eta bestea, irakaskuntzan. Baina, ez zait inporta edo bat ala bestea, egia zen, bietan zoriontsu naiz. Hori importantea, zoriontsu izatea. Bai. Beste galdera bat, venga, bota. Kaixo Iratxe gu nahi eta Aider gara. Badakigu zer den naizen elkartea eta ezagutzen ditugu pertsonak kolaboratzen dituenak. Adibidez, Porrotx, Albina Stardust eta ETS-eko kantaria. Nada esaten da. Ez gogoratzen. Izena? Bai. Inigo. Bai. Zergatik kolaboratu zenuen naizen elkartea? Begira, nik uste dut naturalki atera zela, ze bat nator haien idealekin eta eramaten dutenarekin, eta uste dut behar dutela ikusgarritasun asko, eta lan asko egiten ari direla, eta beharrezkoak direla, hasi que nik aurrera haiekin. Uste dut oso ondo egiten ari direla, eta eske transpertsonak dira besteak moduan,
Eta uste dut orainik dagoela jendea zutela ulertzen, eta hemen egon bar gara borrokatzen, guztiok bezala izateko. Dudari gabe, Albina izan genuen hemen, eta eman zigun bizitza lekzio bat horrekin, eta batzutan sartzen gara dualidade horretan, ez? Bizitzaren gizonak emakumeak, eta espektro hori apurtu barko genuke eta ireki, ez? Bizka bat. Bai, nik uste dut, gertatzen dela asko, igual inguratzen bagara pertsona normatiboekin, ez? Pertsona heterosexualak eta igual ez dugula problematika hau ikusten. Baina azten zarenean inguratzen, kolektiboko pertsonekin eta ikusten duzu haien errealitatea eta esaten duzu, ostras, hemen lan asko dago oraindik egitear eta ezke guztiok gara berdinak. Eta tiratu beharko genuke guk, ez? Bai, eta gure esku dago hori lortzea. Orduan, uste dut, igual haiek ez daukatela hain erraz, guk erraztasun gehiago daukagula, eta guztion esku dagoela ikursgarritasun hau ematea, eta normalizatzea batez ere. Bai, zalantzari gabe. Eta ni Albinarekin adiz asko ikasten ari naiz, osea... Eske, berarekin egotea da, ematen dizu, hemen egon zenean benetan niri inspiragarria da. Hitza da inspiragarria, horretarako. Bai, eta batez ere oso garrantzitsua da, egotea prest, aktitude eraikitzaile batekin. Ze askotan, igual pentsatzen dugu gauza bat, eta entzuten duzunean, kolektiboko edo beste realitate bat daukan pertsona bat, esaten duzu, ostras, igual hau pentsatzen nuena, deseraiki behar dut, eta beste jarrera bat izan. Uste dut hitza hori dela, ez, deseraikitzea. Bai. Eta oso garrantzitsua da. Así que, ni superpozik naizen elkartearekin, eta haiek nirekin kontatu dutelako bebai. Ze horrek erakusten dit bebai, ni bide on batetik noala eta gauzak ondo egiten ari naizela. Erreferentetzat izan zaituztela horretarako, eta gu zaitugun bezala, euskal erreferentetzat, ez? Bai, eta ni saiatzen naiz, badakit ez naizela perfektua, baina, nago jarrera eraikitzaile horrekin, eta ikasten ze pertsona bat naiz, eta bebai konfunditu naiteke, así que... Zalantzari gabe. Bai. Oso ongi, guazen hirugarren eta azkeneko galderarekin? Gu Gaizka eta Mikel gara. Nola asmatzen dituzu bideoklipeko dantzak? Dantzak baino, esango nuke bideoklip bakoitzak daukala ideia bat, eta ideiaren arabera, igual behar du leku bat, edo dantza bat, edo istorio bat. Nik bideoklipak salkatzen ditut pixkat horrela, ez? Baude, istorioak dituzten bideoklipak, eta igual pixkat, simpleak ez, baina ez historia ez daukatenak. Musika dela garrantzitsua. Bai, musika dela garrantzitsuena, eta igual da lip-sync sartzen dugula, dantza sartzen dugula, eta bideokliparen beharranen arabera, gauza bat ala bestea bilatzen dugu. Niretzat zailagoak dira istorio bat dutenak, ze azken finean, istorio bat egiten duzu eta leku gehiago daude, eta leku horiek bilatu behar dira. Lokalizazioak egin behar dira, jamar leku batera, bestera, egun gehiago, materiala mugitu, baina, dantzak daukatenak ere zailak dira, zeni ez naiz dantzaria, eta kostatzen zait dantzak ikastea. Adibidez, gugan dago bideoklipa ez dakit ikusi duzuen, hori da koreografia. Horein, begira, esan duzula, hemen daukan gau pasa jartzeko, gau pasa bideoklipa. Ados. Iruditzen zaizu ikusten badugu pixkatxo bat, eta gero komentatzen dugu. Bale. Jarriko diego, aiei. Bai. Korrika ondartza ertzetik, oinetzik daizea atzetik, euski printzak sartu horretik, etorri zaitez nerekin. Hau da, gure bizi bakarra. Oso polita bai. Ez Julen makina bat da. Nahi dauka bizio bat, egiteko planoak. Hau ere nahiko originala, kamera dena. Niri badakizu zer ekartzen dian burura bideoklip honek. Griseko eszena hori non dauden neskak bere gelan denak elkarrekin, haien artean. Ez dakit zein den. Ikusi duzu, ez ikusi Gris? Igual ikusi du, baina ez que daukat supermemoria txarra, osea... Pues Gris musikalean badago eszena bat, non dauden denak pijama festa bat egiten etxe batean, eta dantza eta koreografia dira hoe baten inguruan dena. Eta kartzei burura hori.
Ikusi zen, segurazki... Itera. Eta niri kazetaritza, ez aita hainbeste gustatzen. Eta azpartzean nintzen, eta utzi nion joateari, eta esaten nuen. Ze gustatzen zait be bai. Eta ni txikitatik ere egon naiz eskautalde batean, eta gero sartu nintzen begirale moduan. Eskautak ez? Horrela, bai. Sartu nintzen begirale moduan, eta begirale moduan, gero jantokietan ebe bai ibili naiz, udalekuetan, eta konturatu nintzen umeak ere asko gustatzen zizkidala. Ez une, oie. Aipatuzu gauza bat, nire iruditzen zaidela garrantzitsua hitz egiteko eta da, 18 urterekin bapatean jartzen dute zure mai gainean erabaki bat hartu behar duzula, eta adibidez mormoiak direnak, ez? Normalan izate dute urte sabatiko bat, non misioa egitera joaten diren, erlijioarekin lotuta, baina bai dela urte bat, non pentsatzen dauden, edo ezagutu dugu jendea, oper bezala joaten dena, ez oper bezala urte oso bat, nire zerakita Australiara, edo Estatu Batuetara, dena delakoa, urte oso batez, pixka bat, erabakitzeko, bizitzeko, eta erabakitzeko. Eta egia da hori polita litzatekela, baina mundu guztiak ezin du egin. Ja, egia da. Askok jarri behar dira lehenagotik lanean, askok, eta egoera, erabakio hori hartzeko tesitura, zaila dela, eta igual gaztegia garela, ez? Oso gaztegia gara. Eta gainera nik uste dut dagoela presio handia. Ze gainera gaur egun ikuste dut daudela aukera pilo bat, lan ezberdinetan egoteko, eta bizitza oso aldakorra dela. Eta badaudela moduak adibidez egiteko urte batzuk lan bat, eta gero aspertzen bazara edo ez bazaude eroso, aldatu beste lan batera, eta oie, ezke bizitza ez du izan edo txuria ala beltza. Así que, bueno, igual presio hori pixkat kendu, eta igual ez dakit zein den formula, egia zan. Bai, eta bapatean, magisteritza ikasten zaude, eta buruak egitizu klik, ez? Eta petatzen hasten zara sareetan euskal itzulpen desberdinekin, ez da? Ezen horrela izan. Ez? Ez. Ni 18 urterekin egin nuen YouTubeko kanal bat. Bai. Eta bertan egin nituen, bai. Baina ez nuen petatu, Ez. Hasi nintzen egiten YouTubeko coverrak, baina iratze moduan, Iratze moduan, ez nintzen kainakai. Eta ibili nintzen, 2 urtez edo egiten... Euskaratzen zenituen, oraindik ez? Egiten nituen coverrak, sin más. Eta oraindik dago hortik kanala, gainera nintzen Lorito Music. Lorito Music. Nire kuadrian nahizen oso txarlatan aditzen didaten niri Lorito. Lorito, loro, pajarrako, bueno, de todo. Eta esan nuen, pues Lorito Music. Eta hasi nintzen horrekin, eta klar, jendeak 2 urte pasa ondoren, 20 urterekin, esan zidaten, eta zergatik ez duzu egiten zure proiektu pertsonala, zure abesti propioak Eta orduan, elkartu nintzen ekoizle batekin, eta hasi ginen saiakera batzuk egiten, eta hor konturatu nintzen, ez zegoela reggaetoia euskaraz. Niri gustatzen zitzaidan estilo hau, eta esan, ostras, hemen dago utxune bat, musikan ez dago reggaetoia euskaraz, eta zergatik ez gara hasiko hau egiten. Eta hasi ginen egiten, eta orduan, esan zidaten, iratze, badago Durangon, ematen duten sorkuntza beka bat, zergatik ez zara aurkezten eta proposatzen duzu proiektu hau, eta igual, tokatzen zaizu, eta badaukazu hor bultzadatxo bat, eta laguntza bat sortzeko zure proiektua. Eta aurkeztu nintzen, Durangoko sormen bekara, aurkeztu nuen proiektua, zela berez hasieran zen musika urbanoa, feminista eta euskaraz. Bai, ze orduan reggaetoia zegoena zen nahiko matxista. Orain, uste dut gauzak nahiko aldatu direla, eta gero ia ez dela musika genero kontua. Igual artista kontua dela. Bai, norberak nola planteatzen dituen bere kantak edo dena delakoa ez. Hori da. Eta aurrera joan zen, eta orduan ja seginen kainakairekin. Hor eman zenioen ja izena, aurkezteko bekara. Proiektu. Proiektua aurkeztean bekara ez, zebere zen sorkuntza beka bat. Bale, ados. Eta beka eman zidaten, eta ja hasi ginen proiektua sortzen. Eta hori izan zen, 2019-2020 urtean. Eta gero, Euskal Koberroiek atera ziren, ez? Gero, etorri zen pandemia. Amigo. Eta zen nuen, oh my god, zer egingo dut orain? Ze, klaro, dantzatzeko musika, reggaetoia eta, pues pandemian gaizki. Baina, bueno, urtea pasa zen, aurrera oian ginen, eta ja hasi nintzen coverrak egiten. Eta batean, pues hori, jendeari gustatu zitzaizkion pilo bat euskarazko cover horiek.
Orain pixkat geldirik nago horrekin, baina retomatu nahi dut. Zerbait hartuko duzu. Bai. Baina, bueno, atera da beste mutil bat, ez dakit ikusi duzuen, deitzen dela Majada. Ez, Eta egiten ditugu bai coverrak euskaraz, politak gainera. Ze ongi. Eta, bueno, biok gaude hor pixkat egiten hori. Eta musika urbanoan sartu zara, ez? Bueno, hor zaudete Duplas, STR, Chill Mafia, igual ja ateratzen ari dela. Bai, justo, baina, bueno, bagode. Zuk esan duzu aldatzen ari dela pixkat panorama, ez? Eta letrak pixkat hausnartzen ari da. Nola ikusten duzu industria hori, zen argi dago, nahiko, ez dakit, matxista izan dela, horren arte, eta hor zuk, pausu bat eman duzu hori aldatzen aldera, ez da? Bai, nik uste dut, oraindik industria jarraitzen duela matxista izaten, igual, adibidez hemen Euskal Herrian hitz egin da, ez dut uste artistak bere zaien letretan islatzen dutenik, baina bai uste dut sistema oraindik badela matxista. Ze uste dut oraindik ez zaiela ematen emakumeei, ez digute ematen behar dugun espazio hori. Oraindik festivaletan ikusten dut izen gehienak direla gizonezkoak, jaietan kontratazioak gehienak dira gizonezkoak. Diferentzia dago ekonomikoa gizonezko taldeak edo nesken taldeak kontratatzerakoan? Ba, ez dakit. Ez dakit zenik nire proiektua daramat eta normalean besteen kontua eta nik ez dakit. Eski kirolan gertatzen da askotan, ez? Kompetizio bat eta gizonezkoen saria, ez dakit zenbat, emakumezkoena. Ja. Bai, nik uste dut oraindik hortxe badagoela eta bai ikusten dut udaletxeen eskuan dagoela gauza gehiago egitea. Eta bai saiatzen dela, egiten dira gauza asko, en plan de, bueno, saiatuko gara sartzen emakumeak edo emakumearen eguneko zerbait egiten edo ikusgarritasuna ematen, baina oraindik ez da llegatzen. Eta nik uste dut horretan zu referente bihurtzen ari zarela poliki-poliki, bai euskarari ematen diozun bultzadarekin, bai generoari ematen diozun bultzadarekin, eta bai letraldaketa horretan ematen duzun, feminismoaren bitartez ematen diozun bultzadarekin, ez? Zu, suposatzen dut, bihurtuko zarela hemendik gutxira, ez bazara ja, gazte askorentzako referente. Eta zeintzu dira zure referenteak? Ai, bueno, hori bat da, niretzat zuk hori esatea, ni naizela referente eta nik egia zan, sentitzen dut erantzukizun bat, eta bai ikusten dut batez ere gazteak eta badaudela hor, eta niretzat poza bat da, ze gainera egiten dituenean kontzertuak eta super entregatuak dira. Bueno, hauek ez dakizu zergatia den hemen, baina da gaien klasean borroka bat irabazi dutelako, eta besteak jipoitu dituzte, eta orduan zentenek nahi zuten etorri. Orduan jipoitu dituzte besteak eta indartsuenak hemen daude. Borroka bat izugarri egin duzu, zaplastekoak, zazketan tokatu zuen, baina polizia... Esango dizute, osea, kriston denek nahi zuten etorri, eta lekua 8 amarrentza dagoenez, pues azkenean... Oie, eskerrik asko, benetan, niri ilusia egiten dit, eta hori oso maitatua sentitzen naiz, hori placer bat da. Eta, bueno, nire referenteak, txikitatik, uste dut, pop musika entzun dudala asko, txikitan bazen Amaral, La Oreja de Van Gogh, horrelako taldeak. Eta oraintxe bertan, asko gustatzen zait, Argentinan egiten ari diren musika pop urbanoko estena, eta adibidez Emilia, ez dakit ezagutzen duzuen, Maria Becerra, ere gustatzen zait asko, eta bueno, Lola Indigo, iruditzen zait Lomaz, eta Aitana bai, osea, pizkat, pop musikako referente. Diba horiek asko gustatzen zaizkit, bai. Pues igual ikusiko zaitu guzu diba izaten ere estatu baian. A ber, nik uste dut ere hemen Euskal Herrian. Euskal Herriko estatuan fijo, baina Espainiar estatuan igual ere egingo dizu gora. A ber. Ni horrekatzen nahi naiz, ez? Eta lortu duzun euskera zen, azkeneko kantonetan katalan ere sartu duzu, ez da? Bai, bada album bat, daukana, bueno, kolaborazioak guztiak dira kolaborazioak. Albina ere, ez da? Albina ere, hori da. Eta badaukagu katalana, valentziera eta gaztelera, hori Kolonbiako neska batekin ere egin dut kolaborazioa. Esaten dute, orain, artista gehienak ari zaretela kolaborazioak egiten, nolabait, sarek duten pisua dela eta, azkenan, pisu handia dutenez, eta zu horretan ere sortzailea zara, hor, publiko bikoitzara iristen zarelako, ez? Zurera eta beste artistaren publikoaren gana. Bai,
bide hau, kolaborazioak egiteko, niretzat izan da, pizka dauzkala bere gauza onak eta bere gauza txarrak. Gauza honen artean, lortu dituan kolaborazioak, ezagutu ditut emakume artista batzuk direla, onenak, gainera, niretzat placer bat da nire itxasontzi honetan igotzea ez, eta apustu egitea, eta ilusio hori nirekin konpartitzea, baina bidean ere eraman ditut ezetz asko. Ze proposatu dut beste artista batzuei, eta esan diat ezetz, eta hori mentalki gestionatzea bai, zaila izan da, baina, asko ikasi egin dut bideo honetan. Baina, baietz esan zizun bat, Urdangarin da, eta barkatu esatea, baina Urdangarin regetoia fuertea da hori, entzutea, Gabire komentatzen zuen, eske bada kriston erronka hori. Oso jatorra da, Mikel, begira, eske... Nola sortu zen kolaborazioa, konta eguzu? Begira, hori izan zen nire lehen albumean, baimenik gabe, egin nahi genuen abesti bat, albumari hasiera emateko eta pizkat kokatzeko, ez? Eta abesti hori hitz egiten du pizkat Gasteizen inguruan, nire nortasunaren inguruan, baina Gasteizko kaleak eta Koldo Uriarterekin ekoiztu genuen, eta bera Gasteizkoa da ere, eta esan zidan, iretzi. Eta zergatik ez diozu Mikeli esaten ere Gasteizkoa dela, eta egiten duzu hor kolaborazio bat, eta seguru esango duela, baietz. Eta eske baietz esan zuen hasiera batetik. Eta daukan jarrera, daukan ona daukala jarrera hori, ez? Irekia, eta esateko, denbora aurrera doa, baina irekitanago gauza berriak egiteko bai, eta... Ez da estankatzen kantautorearen, ez? Bai, eta super jatorra, eta hori nipozik, bezarkatu zuen ere proiektua, eta ni oso eskertuta. Zeongi, primeran. Pasako gara, egoizu goren supertesta azkar bat, ikusteko zenbat ze millennial zaren. Ni nago hor tartean, A ber, ikusi behar dugu, nola kontrolatzen duzun gaur egungo hizkuntza... Zuek zer uste duzuen, naizela millennial ala zeta? Hauek igual ez dakit hori. Zu zer uste duzuen naizela? Horre, biliko zara... Ez que naiz 86koa, eta nago justu tartean, orduan dauzkat gauza batzuk millennial eta beste batzuk zeta. Venga, a ber, kontrolatzen dituzun hitzak eta terminologia. Venga, norbaitek LOL hasiko gara errez bategatik. Norbaitek LOL esaten duena zer esan nahi du. Hombre, LOL da como what the fuck. En plan, ¿sé? En plan, ez? Osongi. Zein da zure crush? Crush? Eta zer da crush azaldu? Nire crusha horreitze bertan da Bad Bunny. A ber, ez hainbeste, baina, crusha da gustoko duzu pertsona. Osongi. Pek esaten denean zer esan nahi da? Pek da por el culo. Hori da, zer gustatzen zaizunean pilo bat. Ni erabiltzen dut nahikotxo, Bai. Tortilla patata adibidez, pek. Pek. Gostina egin dizuten noiz bait? Gost? Ez gehiagi, ez pentsa, baina... Badakizu zer den gostina? Gostina? Konta diozu zer den gostina. Uste den, norbait idazten dio zuenean, eta batean desagertzen denean. Horrela, ez ere esan gabe, egin didate, gostin handi bat. Proiektuan gainera. Mira. Ekoizle baten, baina, ez nahi zaziko hor botatzen. Ratchet konsideratzen zara? Ratchet, ez, nik uste dut hori ez dela nire estiloa. Ratchetea, a ber, Rosalia igual, Rosaliaren estiloa. Bai, ez? Nik uste dut ez... Motomami estiloa, oso exageratua dena, jantzita, da jazteko modu bat. Bai. Ez nago oso familiarizatuta horrekin, baina... Orbitina kontrolatzen duzu? Hori ez. Orbitina, errapatu zaitut, Orbitin. Bai. Norbait hiltzen denean zure saren inguruan estalkeatzen, ez dakiz ere mendik eta handik, estalkeatu beste hitz bada, zer da estalkeatzea, bakigu? Estalkeatzea bai. Zer da? Estalkeatzea, kotillatzea. Kotillatzen norbaiten sarea goiti bera, fa. Vale. YOLO. You only live once. You only live once, zer esan nahi du horrek? Bizitzen zarela, bizitza bakarra, guazen abestiarekin bezala. Bai, edo adibidez zerbait bat batean, ez? Esatu duzu, egingo dut orain. Tirolina batekin botako naiz. Ez dakit. YOLO, you only live once. Bizitzan behin bakarri bizitzen zara. Edo orain edo inoiz. Hori da. Egin behar dut orain, venga.
Oso ongi. Norbaitek idazte dizu xoxo. Xoxo. Hori da, Xoxo da musuak eta besarkadak. Ah, bai! Musuak eta besarkadak. Ah, ni pentsatzen ari nintzen, txotxo, en plan, kari. Bai. Eta azkeneko hau, kontrolatzen zuen, farmeatu, zer da farmeatu? Ui, farmeatu harrapatu nauzu. Farmeatu. 7-10 ez dago gaizki, Farmeatu. Utzi pentsatzen. Pentsatu, farm. Farm, hori da granja. Bai. Baserria. Ezak. Zu badakizu. Hauek badakite. Txibat. Bai, da nola egin gauza segituan nola ez ateratzen. Lasai, bestela. Da nola... Rekursoak bilatzea. Bai, hori. Gauza batetarako dator, gogoratzen zara nola zegoen jolas bat, zela Facebooken eta jendeak erabiltzen zuena farm, baratza bat eta landu behar zutela, eta baserri bat landu behar zutela, eta rekursoak lortu emendik eta handi, pues, rekursoak lortu behar dituzten, imaginatu zure proiekturako, behar ditu rekursoak, pues, farmeatzen ari naiz, lortzeko gauzak nire proiekturako. Zea raro, hitz hori, ez dut inoiz entzun, Jo, 7-10. Bueno. Erdia zaude. Bueno, esan dizu edena. Ez que, naiz millennial pixkat, eta... Laro eta masikoa da, orduan hor da behar. Ez que nago erdian, justo, bai. Mugan. Bai. Oso ongi, primeran. Begira, gonbidatu guztiek egiten digu aldera bat ere, ja jarraitzen dugu, eta da, zein den zure jaso momentua. Vale? Jaso momentua da, zuk bizitza osorako jasota duzun momentu bat, berezia dena zuretzat, oso espeziala, edota zure egunerokotasunen txertatuta duzun momentu puntual bat esaten duzuna, nire gauetako ardotxoa, edo nire eguerditako bazkalosteko txokolate pastilla, edo tekit. Bizitzako momentua? Zaila egiten zaite, zen ikustu dute dauzkadala momentu asko ja niretzat eramaten ditudanak, baina oraintxe bertan proiektu hau kairakairena uste dute niretzat dela oso lorpen handia, eta beka eman zidatenean, uste dut asko lagundu zidatela. Orduan, uste dute nire bizitzako jaso momentua hori dela. Baina adibidez, aurten, eman nuen Gasteizko Jimmy Jazzen kontzertua, gau pasako bira aurkezten, eta etorri zen nire lagun guztiak, nire familia guztia, eta momentu hori izan zen, bizitza osorako. Baietz urduriago jartzen zarela zure lagunak eta odenean, ez ezaguna odenean baino, ez da? Bai, hori guztiz, horrelakoa da. Eta ez dakit zergatik, igual esaten duzu, egin behar dut, perfecto, bikaine, haiek ikusteko. Igual haien kritikak importa zaizkizulako beste nagoen. Gehiago, bai. Aizu, eta kontatuko dugu anekdotaren bat, backstagean, hor kontzertuetan, izan dituzuen esperientzak edo sareetan, pertsonaia igual ezagunekin, edo izango duzu salsa pixka bat, ez? Ez pentsaz dauka nahikain beste. Behin igo zitzaida, behin esan zidan tipo batek, zela bere lagun baten urte betetzea, eta ateral nuen, kontzertu erdian abesteko zorionak zuri, eta esan nuen, arazorik gabe orduan. Igo zen, eta hasi ginenean abesten zorionak zuri, hasi zen mikrotik botatzen mierda pilo bat nire kontra, no sé qué, a la mierda, no sé qué, yo. Eta ez egoen, segurtasuna ez inor, eta ni como, majo, bete ya, osea, ¿qué? Eta, ni barre batzuekin aurrera egin nuen, en plan de, pues nada, baina hori gertatu zitzaidan. Denetari dago mundu honetan, ez? Bai, hori como gauza raro, baina normalean ez zaigu... Hori, botasi zuten zuzeneko beef bat, ez? Bai, zuzeneko beef bat izan zen. Izan zen hori Chill Mafiarekin izan genuen beef horren momentu horretan, nik uste dut zela Team Chill Mafia, eta egin zuen hori, jo, pues nada, txiko. Zer gertatu zen beef horretan? Pixka konta dezakezuela zure ikuspuntutik? Berez izan zen beef erreala zehindeak esaten du. Hori marketinga izan zen ez, benetan gertatu zen momentuan, eta nik uste dut izan zela, niri beka eman zidaten momentu horretan, haiek ere azten ari zirela, eta klaro, haiek ikusten zuten eman zidaten diru hori, esaten zuten, hobeto inbertitu ahal izan nuela, musika hobea egiten, ez egiten nuen kaka musika, haientzat, ez hitzaien gustatzen, eta diru horrekin inkluso diskografika bat egin nezakela. Madre Dios. Eta, klaro,
nik uste dut haiek hasi zirenean ez zekiten mundu honetaz hainbeste, nik ez da, baina hasi ziren kritikatzen... Bai, adiestro y sinistro, zen peiori ere ez, peiorekin sartu ziren ere, beste batzuekin ere, oza, ibili ziren, a ber, non jotzen zuten, eta igual ere, igual zure atletik ez, baina haien atletik igual, marketing puntu bat ere, bazen esatea, baina sartzen gara konto pitxiblas, eta ematen bai dugute jokoa, pues, pule hori duguna, ez? Ba, izan daiteke, baina, bueno, hori, egin zuten abesti bat pixkat panoramaren kontra, eta ja... Erantzun zenien zuk? Nik erantzunien, bai, erantzunien gainera ze egin zuten abesti hori hasieran egon nintzen ekoizle batekin, eta ni oso gaizki bukatu nuen ekoizle horrekin. Eta, klaro, arekin egin zutenez, pues, niri mina egin zidaten horrekin, eta esan nuen, pues, nik erantzungo dut, eta jazta. Baina, bueno, gero denbora pasa zen, eta rollo ona haiekin. Bai, nik uste dut, ja, urte batzuk pasata ikusi zuten zelan den... Recogida cables. Claro, eske, a ber... Mundu hau garestia da. Eta txikia da, gainera, esan dut, euskal musikaren mundua ez zarete inbeste. Ez gara inbeste, gutxi gara, arroio ona egon bar da, gure artean zaindu bar gara, eta, a ber, vamos a ver, eske nirekin sartzea, zizke da, hormigita batekin sartzea bezala, zizke nik nori egiten diot min, osea, da absurdo, osea... Nik uste dute izan zela zentzurik gabe, bifori, eta bueno, pues segurazki inbidia puntu bat egongo zela hor hasieran. Gauzak ongi egiten direnean, besteak beti... Baina, bueno, nik ez daukat, nola esaten da, renkor, ez daukat, eta aurrera. Osea, uste dut bakoitza jartzen dugula geure zatitxoa, eta hori dela ona. Primeran, bukatzen joango gara, eta azkeneko 10 galdera azkarrak egiten ditugu, zuri supertesta egin dizugu millennial testa, baina ere, etortzen zareten guzti egiten dizuegun, galdera desberdinak egiten dizkizugu. Venga, abesti bat inoiz ahaztuko ez duzuna. Ai, zaila. Beti nahi superindeciza gauza hauekin. Pues es que Amaralen, adibidez, El Universo. Perfecto. Bai. Euskal musika talde bat. Euskal musika talde bat. Ba, orain suportatzen ari naiz pilo bat, Anixe. Dela musika urbonako neska bat azten ari dena bere proiektuarekin, eta oso ondo egiten dena. Bai, primera. Zein da zure bizitzako erronkarik gogorrena? Erronkarik gogorrena. Hasi nintzenean proiektuarekin, kamera aurrean jartzea, neukan euskara mailarekin. Pues begira orain, Bai. Eta horregatik zara euskal referentea guretzat. Zeren, be ereduan egotetik orain, zen be eredua, ez dakizu nontzat, Gasteizen ikasten zuten ikasgai batzuk bakarrik euskaraz. Bai, hori da. Bai, niri kostatu zitzaidan, eta beti izan naiz oso etxe da palante, eta baina, bai, erronka izan zen, ze pasan nintzen pertsona normal bat izatetik, batean hori elkarrizketa asko egitera, kamera aurrean, albiztegia askotan ateratzera, eta foko izatera, eta hori, presio horrekin ondo hitz egin behar nuen, eta ez nuen hain ondo hitz egiten, baina, bueno, ezke badago jende asko horrela... Nik uste dut badagoela gauza bat, euskaldunok ikasi behar duguna, kasu batzuetan, eta da, euskaraz ikasten ari denari askota laguntzen diogu, baina badaude kasu askotan ez du, begiraz euskara duen, eske azpeitikoa izatea eta euskara hona izatea oso erreza da, Gasteizekoa izatea eta euskara hona izatea meritu asko handiagoa du. Bai, eta badago jende asko gustatzen zaiola pilo bat hizkuntza eta orain ikasten ari dela, igual heldua izaten... Nire aita 60 urterekin jarri da, eta hor dago, bat ateratzeko hortxe. Nik uste dut ala ere aldatu dela nahiko gauza, eta orain bagaudela mentalizatuagoak, eta ikusten badugu norbait ikasten ari dena, eskua ematen diogula, zinuztu nahi dut horrela dagoela kontua. Baina, bueno, bai. Non du fokoak ainakaik, hemen 10 urtera non ikusten duzu zure burua? Pizkan lehen esan dizu, Ana. Ezakit, ojalá proiektuarekin jarraitzea, baina igual beste puntu batean dago, ez dakit. Oso ongi. Bai. Gustatuko litzaizuke beste esparru batzuk irekitzea musikaz aparte? Bai. Nik uste dut naizela pertsona bat gauza asko gustatzen zaizkidana. Baina uste dut gauza guztiak egin aldirela poliki-poliki. Adibidez ikuntzen entzunezko mundu asko gustatzen zait, antzerkia ere asko gustatzen zait. Sukaldaritza asko gustatzen zait, bai, ojo.
Beti badago momentua hor, gustoko baduzu. Ez dakit egon zaren ja Josu Kale Herrianekin. Bai, egon nintzen. Bueltatu nahi dut, egon nintzen duela 2 urte. Eta haber bueltatzen nahi zen. Osongi. Bale, WhatsApp bat bidaltzeko aukera duzu. Eta WhatsApp hori iritsi behar zaio munduan dagoen pertsona guztiei. Aiba. Ze jarriko zenuke? Esango nieke, orokorrean dauzkagun arazoak ez direla inbesterako. Eta maitatu behar dugula gehiago, hori. Yolo. Bai. Que askotan sartzen gara hor, pizkat gure arazoetan eta egiten gara hor una bolita pizkat itxuzia eta ez dira inbesterako. Saiatu behar garela, gauzaik pisuak entzen eta gehiago disfrutatzen eta zaintzen gure ondokoak gehiago. Eta bukatzeko, Iratxe Kainakai hitz batean. Ea nolakoa nahi zen. Definitu, Iratxe Kainakai hitz batean. Oso maitakorra. Bai, oso maitakorra. Pues egia da, maitakorra zara, hemen ere maite zaitugu, gure ikasleak ere maite zaituzte, eta mi esker gurera etortzagatik, Iratxe Kainakai maitakorra. Gurera etortzagatik benetan, placer bat izan da zurekin egotea eta zurekin hitz egitea, eta benetan sorpresa polita hartu dugula, bazuk onartzeagatik gure gonbidapena. Niretzat ere placer bat, oso gustora egon naiz, eskerrik asko bertsoagatik, asko gustatu zaitere, eta nada, beste batean egongo gara. Primeran. Zuek deitu, bai, ni prest. Eskerrik asko guztiagatik, laster arte. Zuek, ale, aio.